Irutxearen gomen, ikunia batako doa dikute, baina hartu. Basen de famili bat txerrikumena, amak bota zituena zelako pena, ez ziren adoz hartzen katastu zen dena. Artu beharko zuten kanporako trena, artu beharko zuten kanporako trena. Zirienak egin lastozko etxea, ontsoa etortzea, nazela joaitzea, txikienari esan hauze duko zea. Arnaian agin zuen korrika luzea, arnaian agin zuen korrika luzea.
Gure,